Egunon Joseba, Enot naiz eta hemen Galdamesen gaude, nire okindegian, Zaratxaga egurlabean eta nire produktuak erakutsi nahi dizkizut. Zaratxaga egurlabeko historia, duela 15 urte hasi zen, Artxuben hasi ginen, eta ikusten duzuenez, baserri batera etorri gara, gainera nire aitona monen baserria da. Kanpoko labeak 100 urte inguru ditu eta nire birraitonak eraiki zuen. Negozioa bezala, nire Jonatan Osabak hasi zuen. Hemen gure okindegian hainbat produktu erosi ditzakezu, adibidez baserriko ogia, bai integrala, bai ekologikoa, bai txokolaterekin, laranjekin, gero bai euskal pastela har ditzakezu, kokoak bai, gailetak, bizkotxoak, magdalenak, txoripanak, ia nahi dituzuen produktu guztiak. Hemen gehien gustatzen den produktua ogia da. Lortu nahi dugun zaporen arabera, fermentazio iraupen luzea edo amotxagoa egiten dugu. Hainbat dendetan gure produktua saltzen ditugu, eta gero bai Bilbora juten gara. Gure produktuen sekretua, maitasunez egitea, bertako produktorei osagarriak erostea batez ere, eta eskuz egitea. Gure historia ezagutzen duzue, eta orain gailetak egitera joango gara. Gure gailetak prestatzeko erabiliko ditugun osagaiak, irina, gurina, arrautzak, azukrea eta legamia. Gero, txokolatea eta intxaurrak gehituko ditugu. Lehenengoz, arrautzak apurtuko ditugu eta nahaztuko ditugu. Gero, beste ontzi batean, irina, legamia, azukrea eta gurina nahaztuko dugu. Gero, guztia batuko dugu eta nahi dugun ohorea lortuko dugu. Hau familiar errezeta bat da eta niri Osabak irakatzikit. 10 urte daramatzat lan egiten, egia da 16 urteekin hasi nintzela, eta orain ja barruan nago. Hori inguruan beti tradizio handia egon da, hemen 60 egurlabe daudela, eta urtero gainera, abenduaren 24an, gauan, hemen azoka handi bat egiten da, ohiaren inguruan, baserritar gehienek bere ohia eramaten dute hor lehiaketa egiteko. Ohorea behin eukita gero, 3 zatitan moztuko dugu, gaileta ezberdinak egiteko. Adibidez hau txokolatearen txat, hau intxarren txat, eta hau normalak egingo ditugu. Pizka bat luzatu behar dugu ohorea eta zatikatu. Gero bolatxoak egiten ditugu. Eta orain txokolaterekin nahazko ditugu. Eta orain moztuko dut zatika. Bai. Bola forma daukate, baina gero labetik ateratzerakoan ikusiko duzuen nola gaileta forma izango dutela. Orain intxaurrekin nahaztuko ditugu eta prozesu berbera egingo dugu. Eta orain behin bolita bukatuta labera sartuko dugu. Badirudi gailetak prest daudela. Joseba, badakizu, gaileta ikaragarri batzuk gutaztatu nahi badituzu, Galdamesera etorri behar zara, Zaratxaga labera, eta hemen elkar ikusiko gara. Agur lagun!